Astelenon eta astelenon danoi badakizue astelenak astelen gozoak direla eta hementxe gaude Zigor eta ni Armintz gaur zuen eguna eta astelena gozatzeko. Ta nola, bi errezetarekin, bi postrerekin, lehen da bizikoan, nik osagai, oso modan dagoen osagai batekin hasiko naiz, pistatxoarekin alegia, eta zer egingo deten? Baklava bat. Zer da baklava, Armintz? Baklava, bida. Turkia inguruko eta herrialde horretako postre tradizional bat da, oso erresa egiten, kasu honetan filo pastarekin geruza batzuk egingo ditugu, pistatxoa izango duna, eta oso erresa benetan. Ikusiko duzu gero nola egiten da momentu batean, almioar bat ere izango du, non bustita joango dan, eta da oso kurruskaria, pistatxo zaporea izango duna, gainea azukrea almioarrekin, beraz oso goxua, oso erreza, beraz geratu, baino gaurkoan, beti bezalaxe, bi errezeta izango ditugu, eta hau luzea izan da, baino motza. Bueno, nirea sasoiko zerbait, ekainak batean sartu garen hontan, inauteritan jaten den gaztaina batzuk egingo ditu, eta zegatik, bizitza... Karnabala dalako, ez da? Horregatik, ez da. Italian egiten den postre bat da, gaztaina itxura dauka, eta azkenien dira olako kruspeta antzeko batzuk, eta, ilunak geratzen diren, eta gaztaina itxura daukatenez, nik hau ekarri zuet, hau ere oso erraza egiten dena, gozo-gozoan nik dastatuta dauzkat, eta gaur zuei erakutsi guizuet nola prestatu. Entzun dezue, beraz, ez galdu, ze gaurko saioa fuerte dator, eta lehenengo errezeta, horrela dikoa. Birrindu pistatxoak azukrearekin eta kanelarekin. Urtu gurina, jarri filo pasta geruzak erretilu batean, gurinarekin margotu. Filo eta pistatxo geruzak txandakatu. Moztu zatitan eta laberatu 180 gradutan 30 minutuz. Ondoren, prestatu almibarra eta horretarako. Ura, azukrea, limoia, eztia eta azahar ura nahastu. Bota almibar beroa, labetik atera berri den baklabara eta pistatxoarekin apaindu. Honek ez daga inongo misteriorik daukena da eskulana, bale? Orduan, horretarako garrantzitsua hasiko naiz gurina berotzen. Zertarako izango da gure gurina? Filo pastak jarriko detenez erretilu batian, geruza eta geruzaren artean ingo detena da gurinarekin ondo margotu. Eta gurinarekin margotu behar detenez, egon behar du ondo urtuta, honekin ondo bustia ahal izateko. Orduan, lehenengo pausua hori, gurina urtzera. Eta hemen, ingo detena da, hau da ikusten duzu, pasta filoa, da gero geldituko zaigu oso antzekoa, ostorea izango baliz bezalaxe, eta garrantzitsua da, zuen erretiluaren formarekin moztea, gutxi gora behera, bale? Beraz, nik kalkulatuko dut, eta barko dut gutxi gora behera, honen erdia edo horrela moztu. Beraz, ingo ditut hemen moztu, eta jungo naiz geruzaka, gurinarekin margotzen, bale? Eta ondoren, jungo naiz pistatxoarekin, inbar degula dana ondo txikitu, baina hori izango da hurrengo pausua, beraz, honekin hasiko naiz. Berak lehenengo lana esan du hemen, gurina urtzea dela, baina lehenengo lana, lehen hartu du, goizean etortzen garenean, hemen ongara, asteburu zen moduz kontatzen, eta bitartean pistatxoa zuritzen nahi zen. Hori bai. Kriston sakuka da, ze badakizue pistatxoak saltzen dituztela, zurituta, eskolarekin da guzti, eta, zurituak desente garestiagoa dira, eta, etxian, nolago, nerabe ero gazte bat izaten baduzue, denbora daukana, jartzen diozue, oskolakin daudenak, zuritzen, eta hemen egon gara kontu datzen, aztebu gara nahu, eta bitartean no zeuek. Egia da. Klak, eta pistatxoak hori daukate, ez? Azkenean, horretik deitzen diote irrifarrearen ero fruita, ze azkenean, ahotxo bat modu irikitzen direnean, ahotxo lan irriparre baten modukoa ero dala esaten da, horretik deitzen diote batzuk irriparrearen frutu lehorra ero. Baina kontu da hori, Armintz esan da, oso modan dagoen frutu lehor bat da, eta gaur egun... Eta egia da, hemen zuritu ditutela, baina gero lanerako edo gure obredadoren lan egiten dugunean adibidez, zurituta erosten ditugu, Kasu horretan ez. Bale. Kasu horretan ez. Nahi du izan, gero udan ni oporretan goazenean, langabe ero geratzen manez, ni pistatxoak zuritzera apuntatzen naiz, soldatatxo bategatik, ibili bat... Garestiatako zaizkigu. Garestiak dira... Egia esan, oso garezkia. Baklabataz hitz egitea, jendeari Turkia ero Istanbul etortzen zaio, azkenean, bertako postre tipikoa baldin bada, hau da,
han aurkitzen dugun, gozotegi guztietan aurkitzen dugun postre bada, eta gaur egun hemen gure inguruan behintzat, gure etxe ondoan dagoen supermerkatu handi batean, urtean 2 aldizero jartzen dute olako postutxo bat kanpoan, eta Turkiako postreak eta hango gozoak eta jartzen dituzte salgai, eta tartean baklava egoten da, eta filo orearekin egindako beste hainbat eta hainbat gozoero egoten dira, ez? Eta bere berezitasuna da, hori, hemen baklava izaten da normalean filo orea, gero intxaurrak izaten dira normalean, eta estiarekin nahaztuta, eta gero almibar botatzen zaio gainetik. Gero berzioak badaude, fruitu lehor ezberdinak erabiltzen direnak, hemen guk argintzek gaur egun moduen, pistatxoekin, eta gero daude gaur egun, gluten gabe, veganoak, txokolatearekin, betegarriak aldatzen direnak, eta hori. Eta sukaldaritza aurrera doan einean, garaietara egokitzen da, eta horrekin ere, azukre gutxiago. Normalean, almibarra estiarekin egin behar da, baina badakigu, hainbat eta hainbat erabiltzen dituztela almibar normalak azukrearekin egindakoak, eta goten dira, aldatzen doana, baina zerbait jan behar duzuena, Turkia ero juten bazarete, ero hemen aurkitzen baduzue toki batean baklava, erosizazue, ni behintzat oso zalea. Abia, ni duela gutxi, honitzan Turkia inguruan, eta baklava probatu nuenean, hor saltzen dizue kriston pistatxo pila bat izango balu bezalaxe, eta erosten duzu, kanpotikan ikusten duzu, zenbat pistatxo dauke, gero dastatzen duzu, eta ez dauke hainbeste, hor bakoitza bere trampatxoa egiten dio, eta hor begiratu behar da, zenbateko pistatxo dauke, zehatzen normalian edo etiketan eta horrela jartzen du, uneko zenbat dauken. Nik hemen tramparik ez dut egin, Gaur gure lantaldeko batek ekarri du gozoki bat, pistatxoan marrazkia zeukala kajan. Ikusi ez, bai. Zenbat pistatxo zeukan? Uneko 0,5 zeuken. Eta gero horreta... zerbait bazeukan, Eske, ezin dezu jarri pistatxoa daukala, gero ez balin badauke. Gezurrik ezin dezu esan. Baina engainatu egiten dute, ze, ikusten dezu argazkia pistatxoa dauke, eta gero atzen irakurtzen dezu, eta ez dauka hainbeste pistatxo. Ez dauka hainbeste pistatxo, ez oso gutxi daukala. 0,5 zeukan, eta horretaz gain, gero jartzezun zeukala pistatxo lurruna. Hau da, pistatxo zapore gehiago emateko. Bere trampatxo horrei bazeuken. Hemen zoaz, geruza eta bakoitza margotu iten duzu gurinarekin, ez? Hori da, eta oain ingo detena ja da, ja 4-5 geruza jartzen ditudanean, ingo deto hain pistatxoa bota. Orduan, pistatxoa botatzeko, ingo detena izango da, pistatxoa txikitu, bale? Zegia da, zatri osoetan oso ondo ez dala geratzen, eta horretarako ingo detena da txikitu. Baina ez dut pistatxoa bakarrik horrela solik txikituko. Ingo diotena da, izango da, azukre pixkatxo bat bota, hemen daukaten azukre pixkatxo bat bota, eta kanela pixka bat. Orduan, gure baklavak pistatxo zaporea izateaz gain, ere izango du kanela ikutua. Kasu hau ez da, hau aukerakoa da. Kanela aukerakoa da, zegia da, jendeari igual, zaiola asko gustatzen eta horrela, niri bere ikutua izatea gustatzen zait. Beraz, nik botako diot, baina zuek etxian eta horrela xe ez balima diozuen nahi bota, ez bota. Hau, martxan jarriko dut. Eta nahi ez gustatzen oso txiki egitea pistatxoa. Hau da, zatitxo txikiak aurkitzea gustatzen zait. Zenen, denbora askoz txikitzen balin bazoaz, gainera pasta bat egiten da. Pistatxo horrek koipe desente dauka, eta egiten dana da pasta bat. Orduan, gutxi gora bera horrela, ikusten dut nahiko. Bale? Bale, nik hemen ja prest daukat, dauzkete honek pistatxo zatitxoak, ze gehiago lantzen hastu balin banaiz, kriston kolorea hartzen du, kolore naturala, tengo diotena daia gainetikan bota. Orduan, ningo diotena da gero geruza gehiago jarri gainetikan eta pistatxo gehiago jarri, Hemen daukaten pistatxoa erabiliko dut. Eta hemen jakitzazu, hau intxaurrekin ere, egin da duzuela, ero beste edozein fruitu lehorrekin, Eta gaur ezautzen dugun berzio, baklava gaur egun gehien bat saltzen dena, 15. mendeko berzioa da, baina Kristo aurreko 8. mendean ja dagoeneko badakite egiten zela olako ore batekin, fruitu lehorrak erabiltzen ziren, intxaurra ero normal izaten zela, gehi estiarekin egiten zen, olako gozo bat ero existitzen zela badakite, ez? Orduan, gero, ore hori, postre hau moldatzen junda urteekin,
eta filo orearena erabiltzena hain fina hori greziarrek ekarri zuten, ze filo berez, greziarrez esan nahi du ostoa nahi du esan, eta hor, bueno, inguru guzti hortan, ezkenean danak hor batera zeuden, greziarrek eman zioten, bueno, gaur egungo filo orearen moldaketa hau esan dezagun, filo orea erabiltzeana. Eta filo orea ez da, bueno, gaur egun makinak egiten da, baina nik ikusi nuen... Nik kasu honetan erosita ekarri dut ere, Inok ez duite. Bitu, Armin, nik ikusi dut bideo batean, olako reportai batean nola egiten zen, zera, Grezian omen dago bakarrik, ez da, bi hiru gozotegi beraiek oraindik eskuz egiten dutera. Eskuz egitea hau... Armin, baina kontua da, horrelako mai borobila gaine egiten dute filo oreak bakarri da nama. Irina, ura, gatz pixka bat, eta batzutan olio pixka bat, edo ez. Gero, greziarre botatzen diote beraien olako ardo azido bat, eta bestela turkiarrek eta ospin pixka bat ematen diote. Eta egiten da, ore bat, landu normal, eta gero hau luzatu egin behar da. Luzatu behar da, baina maindire bat ematen du. Ikusten duzu, olako arrabola fin batzu dauzkat, eta horiekin luzatzen, eta maindire bat luzatzen duzunean, oean egiten den moduan hartu eta horrela, fla! Eta hain fina... Hor bai irakurri daitekela horren atzetikan ez da? Bai. Eta gero, hemen apelestru dela inzenuenean, bueno, badaude, hemen filo orea bakarrik ez da erabiltzen. Bueno, turkiarrek erabiltzen dute, baina hor, herrialde arabiarretan egiten dute oiasko pastela, ez egiten duzuen inoiz, azkenean da horrelako oiaskoa, kanela eta horrelako gozo puntu batekin egiten den betegarrekin egiten dute filo orearekin bildu, eta hori laberatu. Eta hori geratzen da kurruskari, barruko betegarria oiaskoarena, gozoa pastela deitzen da, deitzen da... Gozoa da. Eta ez da gozoa, da pastela dena izena holan da, oiasko pastela. Eta bere ez gure euskal pastela ero pastela, ez. Pastel, oiasko pastela. Erreza izango zen, pastela de pollo. Pastela da, pastela deitzen. Bai. Gero daude, esan da, apelestru dela. Bai. Gero dago, ze gehiago, egiten dituzte, bueno, guk hemen zenbate betegarri izan ditugu olako poltsatxoetan ero hartuta. Hori da. Gaina hauek, enpanadak eta horrela egiteko balio dula. Balio du. Garrantzitsua hori, bai, ja behin irikitzen dezuenean, eta erabili behar dezuen, momentuan erabiliz. Egia da, hemen kanpoan uste balin badezue, lehortu egiten dala. Orduan, ja behin lehortze balin bada lan egiteko eta horrela, askoz ez zailagoa da. Azkarri bili behar da. Hori da. Beraz, ni hemen ja ikusi dezu, ja bi pistatxo geruza jarri ditut, hemen ere, desente geruza jarri ditut, eta lehen esan dizuedan bezalaxe, hau geratzen da gero, labera sartu ondoren, ostore bat izango baliza bezala. Ditu xafla pilo bat, eta gero, kurruskari geratzen da, eta, bueno, hori ematen du ia ostore bat dala. Orduan, nik hemen prest, azkenekoa jarriko diot, eta ingo detena orain bai, garrantzitsua da, lehen da bizi moztu, eta ondoren labera sartu. Labera sartu balin badugu horrela egia da, gero mozterako garaian eta horrela, dena hautsi egingo dala. Orduan, pausu garrantzitsua dara, orain labanarekin gure zatitxoak moztu, labera sartu, eta ondoren ja joango naiz nire almibarra egiten. Oso, ondo. Eta laukitxoak oin mozten dituzunean, Armitz, kontatu ingo ditugu, eta ondo banatuko ditugu. Armitz komentatu zuen nola Turkian egon zan, eta ekarri zizkigun, olako paklabak ekarri zizkigun, kajatxo batek zenbatu genituen zenbat, taldean banatu genituen denen artean bakoitzari tokatzen zen biri, bina, baina norbaite batean gehiago jan, zaben? Hau da, betikoak. Eta enoa aipatzen ja, zuen etxean ere ezaguna da, tipo maitatua, ulertzen dugu, etxe aldatu da, eta, berrikuntzen aurrean estres puntu batekin dain, eta azukre eskatzen dio gorputzak. Baina, hori badakigu zerran, bateze anaiak dauzkegunak, anai arrebak dauzkegunak, hori txikitan juten ginen eta bagenekin denak elkarra banatu egin behar zirela. Estela, hortxe zehor nire ama bronka botatzen, zuzen bat hartu ditu, zuzen bat, ez hartu anaiarena. Armin, ni txoioa. Egia ala ni naiz, legunean erosi nion bati,
Roka nahiak egon ziren, hitz egiten egon ziren, ez da izan da, 3 dira. Bai. Gu ere 3 gara. Bai. Eta honek somelierra danak ere esan zuen, ja, baina Rokak. ni naiz urdai azpikoa. Ogitarteko bat izango baginean, ni erdikoa naiz. Urdai azpikoa. Nire anaia da ogila, nire arreba txikila ogila, eta ni naiz urdai zu erdikoa azpikoa. zea? Ni naiz kalidadea, bai, ni naiz ona. Gustatzen zain, nire bai erdikoa naiz. Urdai azpikoa. Bai, ni bakizu ze pentsatzen duten beti, erdikoa beti geha, ia, existitzen ez geharenak, ezta? Ze txikina beti izaten da, maitatuna, zaharrena, normalean lehenengoa izan dalako, atentzio gehiago jasotzen du, eta erdikoari kaso gutxi egiten digute. Ero izaten dira, ero baita oso bihurriak. Horregatik tokatzen zaigulako izan. A ber, niri esan izaten, erdikoa zara bihurria izan da zara. Vale, bueno, zeingo diogu, saiatuko naiz. Eta, bueno, nik ondo... Lortu dezu. Ez dakit hori jendeak esango du. Bueno, bai, bida, oain gainetikan botako diot gurin pixka bat gehiago, eta hoia bai, labera sartuko dut, 180 graduta, eta igual, 25 minutu ordu erdi inguru labean egon behar du. Dana ondo kuruskari geratu arte, eta ondoren ja jarraituko dut nire almibarrarekin. Oso ondo. Bueno, gaur pistatxo ekarri ditugu, pistatxo eta txorien askotan hitz egin izan dugu, bakizu edala azkenean 10 metroko altura hartzen duen zuhaixka bat, normalean, eta bitxia da, munduko ekoizle handienak estatu batuak eta Iran dira, eta oberenak Iranekoak omen dira, eta hau, basamortuko olako zuhaixka bat da, 10 metro hartu alditu asko jota, eta 7-10 urte izan arte ez da azten ematen ondo. Baina hortik aurrera, 300 urte iraun alditu, eta hor nik bitu enekiena eta gaur bitxikeri berezi moduan ekarriko izkizut 2 izango dira. Bat, peninsulan arabiarrek sartu zituzten, eta gero, Espainiarrek rekonkistatu zutenean peninsula berriro, hartu eta, pistatxo zuhaitzak ikusi zeuden, eta pistatxo harrak zuhaitzak ez du ematen fruiturik. Orduan kendu zituzten, baina behar dira. Claro, ordua, emateko, bestea, emeak espadauka ondoan arra, ez du ematen fruiturik. Eta bi arbola behar dituzu, batek emateko? Bai, holan da, eta guk etxean behar, aguakatearekin eta berdina gertatu zaigu, kiwiarekin erantzekoa da, eta hor kontua da, arrak ez dut, kendu inzituztela, eta gero, ikusi zuten, utza surtu zutela, ze zeuskaten pistatxo zuhaitz eme pila bat, lehen ematen zutenak, baina gero utzi zutela ematea. Zagarrak eta zagarronduak eta bezala 2 urterik behin ematen du, hau da, urte batean desente ematen du pistatxo pila bat, eta hurrengo urtean gutxiago. Gureak zagarronduak eta itxaurronduak etxean dauzkagu, antzera baten urte batean zagar pila dauku, eta hurrengoan batez ez, gutxi. Eta azkenengo bitxikeria, pistatxoa, bakizua, handitzen duanean, zuhaitzean dagoenean, hau irekiten dena, zuhaitzean gertatzen da. Eta hori gauean isili bat zauden, entzun egiten da. Soinu hori entzuten bauzu, sorte hona ematen du. Bai, orduan, norbaitek etxean pistatxoa baldin bauzka, adi gauean, eta entzuten bauzu klik txiki bat, hori da pistatxo ireki indala, ze barruko haragia... Eta jasotzeko prest dagoela? Barruko haragia handitu egin da, eta eroia jasotzeko, eta klik hori entzuten bauzu, sorte hona ematen du. Orduan, nik horre usten du. Nik pistatxoak ez dituten ez etxian, arbol horiek, nik ez dut entzuko. Hemengo ezetasun ez aia gustatzen, pistatxoa ez aia gustatzen, orduan hemen... Gutxi ateratzen da, ez da? Nafarroan da, baina goraldean... Egoaldean eta horrela, Espainia egoaldean... Eta Errioxan eta sartzen ari dira. Errioxan eta Nafarroan sartzen ari dira pistatxoa. Bida, nik hemen egingo duten almibarrean, igual noizbait entzun dezue TPT almibarra. TPT-ek esan nahi du, gazteleraz, tanto por tanto. Horrek esan nahi du, erdia ura, erdia azukre. Hau da, 200 gramo azukre, 200 gramo ur. Hori da TPT-a eta hori da almibarra egiten dugunean, normalian, gozotegietan eta horrela, erabiltzen dugun almibarra. Erdia, dena ura eta azukrea berdina. Nik kasu honetan, gero egingo dio dana izango da. Hemen, limoizukua bota diot, ikutsu pixka bat izateko. Gero, eztia ere botako diot. Eta azkenik ingo dutena izango da, azahar ura bota. Kasu hau, badakizue roskuak edo egiteko gabonetan erabiltzen duguna, eta honek egiten dio, bere ikutua eta zaporea eman. Orduan, almibarra egin, hau momentu batean egiten da, inbehar dana da, dana ondo irekin,
azukrea ondo nahastu behar du urarekin, eta prest, bale? Orain behar duguna da, etxoin, ikusiko dugu, ja, momentu batean, ateratzen denen gure baklava labetikan, ingo dio dana, almibarra gainetikan bota, bukatu pistatxoarekin, eta prest, baino bitartean, etxoin. Ja, 20 minutu pasade dira, eta lehen komentatu dizuegu, Erosi ditugun lehen, bueno, lankide batek erosi ditugun pistatxozko tuboak edo 0,5 daukan, Kendu pistatxo izen hori, kendu. Tubo horiek, erosi dituen tubo horiek. Hori da. Berez hauek pistatxoa daukatela barruan, ikusten dezue kolore berdea dauketela eta... Bueno, hau da dena, artifiziala koloria, pistatxo zaporeik ez dauke ia batez... Zer, Armin. Irakurri dugu, uneko 0,5 besterik ez dauka, eta gero aroma. Baina, lurri aroma gutxi, bota pixka, gehiago, bota iozu, Bintzat zaporea izateko, baina ez dauke ia zaporerik. Dastatu dugu, nila berriro ez dastatuko. Aukera baklava hobeta. Ikusi dezu, hemen pistatxo, hemen ez dago tramparik, ez, hemen netazko pistatxo erabiltzen dugu, eta nik ja labea prest dauket, ateratzeko prest. Orduan, bia, ja, nire alarma, entzun dezu, Justo momentuan. Hau da, ze profesionala, Nik uste du norbait deika ari zala, baina... Ez, hori alarma zan. Bueno, hemen gure baklava, eta orain ingo dio dana da, hemen daukagun almibarra gainetikan bota, bale? Bale? Hori, oin kosinan zen jarraitzen du. Hori da. Honek balio du, a ber, oin izan behar dut, fruitu lehorrak eta, hori, garbitu behar direla, eta hori suposatzen dut, bueno, nahiko normaltzat da, baina nik enekiena, lehengone, artikulu bat irakurri nuen, beratzen jarrizkero fruitu lehorrak, hau da, intxaurrak, urrak, edo zen, bueno, hidratatu egiten direla, beratzen jartzen baitu, eta aktibatu egiten direla. Eta bere, badago jende bat, fruitu lehorra jartzen duenean eta pisutzu bihurtzen zaizkiela, ez? Ezin dituztela ondo jan. Eta hidratatuta, holan beratuta jan eskero, uretan sartuta, gero, digestiorako eta errezagoa direla, eta hobeto onartzen dituztela. Orduan, hor badago norbait hor bestaldean fruitu lehorra jartzen dituenean da, holan, pisutsuak egiten bazaizkio, gogoratu. Fruitu lehorra garbitzea, ohitura txarra ez da. Eta gero beste bat, beratzen jartzen badituzuen minutu batzu lehenago, hor pixkat hidratatu egiten dira, eta gero digeritzeko edo, obero, erraxo bat. Obea da. Bai. Beste trukotxo bat, Bai, enekien, da, bitxo. Ni txarrena, ni danak ondo egiten dira. Ez da, ezer kalte egiten dirala. Ez zerrez. Bueno, bai, horre luzetxo horiek, kanuti horiek eta dituzun. Abia, hain ingo deguna igual, platera bat atera, eta ingo deguna da, ebaki eta platerera pasako dugu. Holaxe bertan ja politxa gelditzen da, Ikusten duzu ze kolore berde argia dauken pistatxoa, bida, hementxe ondo ikusiko da gainera. Goio dana da, ondo moztu. Alexek esan du 8 gordetzeko berari. 8 gordetzeko, ez dakite gehiago itxo diran. Espatulatxo bat edo nahi? Igual, espatulatxo bat edo. Tore. Hauek ateratzeko, aber zer moduz dauden. Ia da ondo moztuta egon behar dutela. Hortxe da argi daude. Ze itxura, usaia ez duzu hartzen pena, esaten dugu behin baino goiotan, iritsiko dira, alakon baten ero seguru, telebistak eta usaia eta nik goratzen lehenko telebista kolorekoa ikusi genuena, esan du, zer da hori, ez? Bueno, horrek gauzak, gehiago, pelikuletan ikusten genuen, nola telefono batean pantalla bat, eta ikusiten zen zerbait pantalla horretan. Eta iruditzen zitzaidan hori izan da, buatxa. Kristona. Eta gaur egun, hor gaude danak, pantalla horri, begira orduak eta orduak. Batzuk, nik asko erabiltzen dut, nik olazte dut telefono mugikor asko erabiltzen dut, erosketak egiteko garaian, osagaiak jakiteko zer dauzkan, dauka lupa antzeko bat, eta horrekin, haunditu egiten da, eta horretako oso natruko. Inbarko genukena bestela da, igual, gonbidatu beti norbait ez, etxean dagoen norbaiti, ona etortzea, guk egiten duguna, dastatzeko eta esateko, zer modu dagoen, ez da? Idazteko korrio bat, Bueno, txoriene abildua itb.eus. Dastatzera joan nahi dut. Proposamena da urrengo denboraldirako, norbaiten nahi badu etorri ona dastatzera gu prestatutakoa, idatzi eta ingo du zerbait. Eta bitartean nik hementxe, bide gaurko baklava pistatxoarekin.
Ondo dengo litzake, Ze igual jendeak esaten du, hauek beti esaten dute ona da hola, eta gero igual ez da baino ona, bueno, jendia etortzeko, eta beraiek dastatzeko, eta esateko, zer iruditzen zaien. Aramitz, ikusi zuzarpi jarri duten gure lantaldeko. Gutxiago jango lukete beraiek. Esku altxa dute, Bai, esku altxatu dute beraiek apuntatzen direla, eta beraiek hemen egunero daude. Bai. Bueno. Honek bai dauke pistatxo zaporia, Pistatxoa. Koloratzailerik gabe, beste zerrik gabe, eta plastafiloa, eta almibarra bota diozu, eta ala ere kurruskari dago, hemen, hor bustin dugu, eta horrekin, suposatzen da. Ez eta suna hartzen dula igual, baina ala ere kurruskari da. Bueno, beste frutu lehor batera dagoaz orain, beste fruitu batera, lehorra, Gaztainak ingo ditu txorienen, baina oso bereziak. Eta lagunok gaurko bigarren ertzetarako, hasieran esan bezala, ez dakit, eskuak horrela jarri, eta kastainole. Takit horrela esaten da, hauskatu kastainole idatziten da. Idatziten da, baina horrela esan da, eta eskuak horrela izan da, badakigu danak nondik handatorren, ez da, italitik dator. Bertako postre tipiko bat, esan dakoa, dira kruspetatzu, buñueloak erderaz, eta haue daukatena, iluneko lan geratzen dira, itxura, borobil itxura, gaztaina itxura daukatela, eta, prestatzen lezak ez dira betegarriarekin juten, hor temperaturak eta garrantzia daukak gero frigitzeko garaian, azalduko dizuet, eta egiteko modua oso erreza, eta hauxe da. Gopor batean, gurina, limoi azala eta vainilla jarriko ditu eta pixka bat landu ingo ditu. Azukrea gehitu eta lantzen jarraitu. Jarraian bi arrautzak irebaiatu, hauek goporrera, anisa gehitu eta dena batu arte ondo nahasi. Legamia eta irina gehitu eta ore trinko bat izan arte landu. Plastikoarekin bildu eta ordu erdiz pausatzen utzi. Olio 160 gradutara berotzen jarri eta bien bitartean bolatxoak atarako ditu gure oretik. Oliotan frigitu, sukaldeko paper gainera atera eta azukretik pasa ondoren zerbitzatu. Beraz esan dakoa, gurina 100 gramo pomada eran. Eta honi gehituko diogu zaporea botatzeko, nik, hau sukaldari baten erraza da, hango italiarra, eta bera botatzen dio vainilla estraktua, likidoa dana. Nik vainilla daukat hemen saltzen dut holan hautzean. Hone barrio du, holako kolonia fresko txiki hori ezela. Horren beste balio du, baina hauxe botako dio. Eta limoi erdi garbiren azala pirrinduta botako du. Eben lantzen hasiko da eta ero azukreta botako du. Vainilla daukaten horiek, likidoak eta horrela direla, horiek jaude kontzentratuta normalian, eta daukate vainilla hori eta normalean koipearekin edo nastuta daude, horregatik daude likidoa, guk vainilla erostu balma dugu normal, gure baina hori aurkitzen dugu, eta horko barrualdea erabiltzen dugu vainilla bezala xezta. Eta kasu honetan, hautsa bezala erabiltzen dugu, baina bestetan likidoa danen normalian edo koipearekin edo horrela daude nahastuta. Eta berdinarako balio du, Horrek ateratzeko egiten dituzte, vainilla kusleak, honek lekak, vainillan lekak, itxusienak, ero txikiena direnak, horiek hartu, birrindu egiten dituzte lehenengo holan alkohol pixka batekin eta ero hortik ateratzen dute estraktua, eta vainillaz, batzuk izango dute, beste batzuk ez dute izango, ez da hori ere. Saltzen dituztenak segun zeintzuk kalitatezkoak jatorria vainillatik etorriko da, baina besteak izango dira. Edo, incluso, kimikoak, kimikoak, seguru. Lortu daiteke zapore bat, vainilla zaporea lortu daiteke, vainilla gabe. Hombre, seguru. Badaude hor nahasketa kimiko batzuk eginez eta horrela, lortu daiteke vainilla erabili gabe. Eta gero esan digue, pomadan, gurina pomadan erabili dugu, pentsatzen dut, ulertzen dezuela zer esan nahi duen horrek, baina esan nahi du, igual, 20 gradutan edo horrela, geratzen denen gurina, eta guk, pomada tekstura daukienean, horrek esan nahi du gurina pomada eraran. Igual, mikroinean ez dugu sartu behartzen, sartzen bale madugu, gehiegi urtzen zaigu, eta hori ere ez zaigu bate interesatzen. Orduan da, justo, hor, hotza eta urtuta dagoen,
zerbait erdikoa, ez da? 21 gradutara, nik usten dut oso ondo dagoela. Pomada eran, alegia. Pomada era horretatik handator. Normalean, pomadak nola ateratzen dira, krema oine, ja eguzkia hartzen hasi beharko, bueno, hartzen. Ni egia esan, hemen gu gaude eta ikusten da, ikusten da zenek hartzen duen eguzkia eta norkez. Baina nik oinera ikusten baizuet, eta ez da izango, ipurdia txuria dauka, baina gorputza ere zuri-zuri dauka. Niri arpegian da, besoetan ematen dit, beti basuan nabilelako, eta hor eman iten duelako, baina bestela, nik egia da, gero udaran eta horrela eguzkia hartzen duten, momentu batean hartzen dutela, koloria. Nik bain txuria ikusten bali madia ze, baina gero momentu batean ja eguzkiak eta horrela ematen ditenen, ja, momentuan hartzen dut. Eta bi egunetan eguzki hartu eta ja kolore desente hartzen dut. Eta nela unak esaten dut moduan, zuria ez da morenoa. Zuzara peka bat. Peka pila bat arteatzen zaizkit. Eta oin, bai, egia, oin makillajeakin disimulatzen diate pixa, baina ni pekoso, naiz? Pekosoa. Eta orduan, bueno, pekak ateatzen zaizkit, eta orduan, bueno, moreno ikusten duzu, baina da peka pila dauzkadalako. Bueno, bi arrautzak raskatuko ditut, onak gaituko ditut, eta baita, anisa. Anisa, ero, zuek, zu beste patxarren bat bota, baina koiadak adatxo bat, anis botako dio, zen ni, ez dakit, holako postretan anisa, ondo edo iruditzen zaita orduan, bueno, anisa bota dio, baina zanako, arrona nahi dio bota, bota. Hori, guazen ja orain errezetara hueltatzera, ez da, kastainola, badakizue, errezeta tradizionala da, italiatik datorrena, eta oso, bueno, ezaguna, inauteritan kontsumitzen delako. Batez ere, Lazion, Emilia Romagna, zonalde horretan, eta, bueno, bertako egunetan, bai gozotegietan, okindegietan, etxean bertan prestatzen dituzten gozo tradizional bat da. Eta, bueno, jatorria oso aspaldikoa da, hau da, Viterbo hirian, 18. mendean, bueno, zauden errezeta liburu edo eskuizkribu batzuk, non ja agertzen ziren, produktu honen, edo postre honen, ja errezetak. Eta egia da, azaltzen dela errezeta bat baino gehiago, eta era askota egiteko aukera dago. Badago, tradizionala, gaur egingo dugun bezalaxe, baina oso moldagarria da, ze badaude, errezeta asko, non ikusten den, frijitu ordez labean egiten dituztela. Betegarriak ere sartzen dizkiotela, hau da, krema, txokolatia. Baina nahiz eta hause tradizionala izan, gero beste batzuk badaude oso moldakorrak direnak, eta errezeta liburuetan ere azaltzen direnak. Eta gero Venezia aldian badago beste postre oso ezagun bat ere, oso antzekoa dana, beste krispeta moduko batzuk, non fritella deitzen zaien, edo fritelloa. Fritelloak, ez da? Guk horrela gaixena. Fritello. Eta hori da, azkenean, ohiko krispeta gozoak dira, eta gutxienez erdiarotikan ja prestatzen ziren. Bueno, azkenean, osaia dauzkatenak beira, ez? Irina, arrautzak, azukrea, eskura izaten zuten zerbait da, eta lehen, gauza asko frigitua prestatuko ituzten, eta inguru horretan, dauzkaten olibondo guztiekin da hori, normala da moduan. Hemen, altzagarria, holako legami kimikoa, bizkotxon dago da erabiltzen dana. Irina da 00 motakoa, hau da oso irin normala hemen fina bada, hau oraindik eta finagoa da. Honek gluten gutxi dauka, orduan, hau, bere, Italiako holako denda tipikon bat, olako bat badaukazu zuen inguruan, ez dakit supermerkatuen baten ere ez duan ikusinik. Saltzen dute eta izaten da, pasta egiteko irin moduan erabiltzen dute, ero pizza fin-fin horiek egiteko erabiltzen den irina. Errezeta ondan ere, ez erotu. Betiko zuen etxeko irin normalarekin, egin alduzue, baina, justo zukaldari honek esan zuen, nahi eta nahi eskoa irina erabiltzea, erotu gabe. Erotu gabe, baina, krispetak eta horrela egiten ditugunean, irina neko garrantzitsua da, ze frigitzerako garaian edo labean egiten bera mitxugu, oitako edo zein eratara, zer gertatzen da, barrua utxa geratu behar dula, eta kanpoaldea beste irin mota bat erabiltzen dut duzu, igual gluten gehiegi balin badauka, egiten dena da apurtu, hautsi egiten da. Hau da, hazi egiten da krispeta hori, eta hautsi egiten da. Orduan ez hausteko, eta dena ondo, bolatxo hori ondo mantentzeko irina kasu horretan garrantzitsua da. Baina, errezeta hau egiteko, esan bezala, irin fin bat lortu ezkero eta horrela, nahikoa da. Erotu gabe. Bueno, hemen pixkat hartu digunean, aterako dugu maira,
irin pixka bat gainetik botako diot, eskuak olioarekin bustiko ditut gero, eta landu ingo dugu pixka bat, dana olako ore trinkoa lortu arte. Gero ingo duguna plastikoarekin bildu, eta ordu erdi pausatzen utziko du kanpuan, ez da oskailuan sartu behar, ez eta ero, bolatxoak atera, eta frijitzea izango da. Komentatu dugu, azkenen friteluak Veneziatik handatu, erdia erotikan ja ezagutzen den errezeta bat da, eta, garai horretan, egia da, Venezia izan zela hiri merkatari oso ezaguna, ezta? Beraz, errezeta hau, egin zan oso ospetsua, ze beste kultura edo beste gastronomia batzuetara pasa zen, eta gastronomia hauetan egin dena da pixka bat aldatu errezetak eta horrela, baina garrantzia handia izan du krispeta hauek Venezian. Eta nazten zoazen bitartean, badakizu gaurko egunez 1952 garren urtean errazionamendu txartelak bertan behera geratu zirela? Ez nintzen egon urtean. Ez, da? Ez. Zorionez. Pentsatzen dut badakizuela, gerra zibila amaitu ondoren 1989aren ondoren, sistema bat jarri izan, non errazionamendu txartel bat zenuen, eta bertan elikagaiak eta beharrezko produktuak errazionamendu bezalaxe banatzen ziren, ezta? Eta mundu guztiak ez zeukan berdin, Hau da, gizon helduek 100% jasotzen zuten, emakumeak eta 60 urtetik gorako pertsonak 180, eta umeak 14 urteko arteko umeak 160. Eta gaurko egunez 52an amaitu egin zen hori. Datu bezala, datu bitxi bezala xe. Nik horrek historia, aitzitek eta amama kontauta lehen, holan nahita nahizko osai ezina, baina hor, nik hemen aipatu izan du inoz, gerra garaikoa eta baserrian da bizizinak eta horrek gaizki ez dute pasa, horrek jatekoa eta normalian izaten zen. Baratza zenukalako, animalin batero, baina hor, kalean bizi izan jendiak horrek gaizketako zea askoa pasatako jendiak. Amona dazke 85 urte, eta niko igandero beti amonan etxea jute ginean bazkaltzea, eta beti, ez dakit zuri behintzat esaten zituen zuri amonak, baina nahi beti esaten zituen, baina nahi aldezu jan, ez aldezu nahi jan, eta ni kriston beteta, eta amona ja jandeta. Gozia pasado, Garbintz. Igual zazpi pertsona ginen, eta prestatzen zuen bazkaria igual 15. Eta baino jan armentan, ja beteta, no, ja beteta. Hori da, gozia pasaduenak, holakoak egiten ditu. Bai. Listo. Esan dako, hori hau egiten dena da gero, bildu, plastikoan, eskoa garbituko diot, eta ordu erdi pausatzen utzi behar da. Ez da oskailuan sartu behar ez ezer, eta ikusiko zuen, ordu erdi pasata gero, hau, txinatera utziko dut, dagoeneko suposatzen dudan moduan badakizuela, hemen ja bat ekarri dute inda, eta hau ja, ikusten pustutzen hasita dago. Hau pustutzen hasita dago, eta ateratzeko gogoak dago. Orduan, hemen, olioaz beteko dut hau. Ekilore olioa nik animatzen izolako bat ez dutera... Zapore ez izateko, Zaporeik ez du nahi emate honi. Orduan, ondo beteko dugu ekilore olioz, eta garrantzitsua da temperatura. Hau da, kruspetak egiten ditugunean, 160-170 gradu bitartean egon behar dira. Bero egi baldin badago, kanpotik egiten da, gorritu zeituan eta barrua gordina geratzen da. Eta oso motela badago ero temperatura basuan egiten dena olio asko zurgatzen du eta oso pisutxua geratzen dira. Orduan, temperatura 160, 180 gradu, ez, 160 gradu, parkatu. 180 iritsi gabe. Iritsi gabe, hor, frigituko ditugu, eta oin, hemen garrantzitsua da baita ere, bolak egiten goazen einean, frigitzen jutea. Hau da, uste baitu hemen kanpotik, haizearekin egiten dira, lehortu moduan, eta egiten zaio geruza bat kanpoan. Beraz, gordetzerakoan ere, plastiko filmarekin edo ondo estalita. Hori da, ikusi dezuen nola zigorrek zeukana eta atera duen plastiko batzuen hori egiten da, eta azalera itxasten zaio film hori, geruza hori ezartzeko. Zen lehortze bali da, geruza hartzen du eta hori etzaigu bat interesatzen. Orduan hemen, ikusi zuen, bolatxo bat atala, lusatu, hau. Laban bat mesez? Bai? Hauxe hartuko. Txiki bat. Hartu eta mosten jongoa gutxi gora era
25, 40 gramo bitartean. Hola, bota dut, teknikoki oso politia geratzen dalako. Zeba pisatzen duten, hauek ero, berotzen direnean pixka puztu ingo dira, hor da, jungo nahi zen bolakiten, eta hemen bitartean temperatura hartzen gure olioa. Ia da, kruspetakin konparatuta kasu honetan ja barrualdea, ja, gure oreak badaukala, ze beste kruspetak normalian barrutikan hutsak egoten dira, eta hutsak dauden ez bete egiten dira. Kasu honetan ez dira bete behar, horrexeatik, barrualdea ez diralako hutsa egongo, eta temperatura aldetikan pixkat 180 grautikan jetxi behar dugu, ze interesatzen zaiguna da, barrualdea hutsa ez da nez izango, ondo kozinatuta geratzeko. Gero, hemen, kanela honaiz pentsatzen, baina irakurri... Ze, kanpotikan... Kanpotikan hor azukrea dukat, ez? Gero bai, azukretik pasatu behar dira, eta kanela botatzeko asmoa neukan, baina errezetan ez du jantzen kanela, orduan... Ez dakit, hemen betiko... Tradizionalean ari gara, bai. Azkena izango balizu ezela, errezeta tradizionala, eta bai nahiz eta gozoa izan, ez gara hortik anaterako. Ala ere hemen armin, behira ze kakaoa izango genuen bestela. Kakao marabila. Limoia kakaoa ere, igual, ondo etorriko litzaiake. Hemen beti etxea, erratzatxeak pasatzen dute. Baina, vainilla bota diogu, limoia bota diogu, kanela botatzen badiogu, bueno, beste bat izango zen. Egia da igual jan egingo lukela limoiaren zaporia eta vainillarena, ez da? Ze kanela nahiko fortea da, eta egia da, hortikan pasatzen balen badugu, gero, azkenen limoiaren zapore hori danak galdu dengo lizake, orduan, eluke zertako balio limoi hori botatzea, ez da? Termometro ez daukazuen entzako, truko osona da, sartu atzamarra eta erretzen bazarete, bero dago. Temperatura zein dan, ez dakit, baina bero dago. Orduan mesedez aurrak zigorrei kasurik ez esan. Esan dizuet, etxeko erdikoa naizela, bihurria izatea tokatzen zait. Orduan, bueno, hartzen nahi da, hotza da, ni bolatxoak egiten jarrituko dut. Eta horrelako posturak gustatzen zaizko. Eta familian egiteko, launekin egiteko, denak, behintzat, gure sukaldean elkartzeko eta denon artian kozinatzeko eta jolasten ibiltzeko, era bikaina, era ederra, gainera, harreman hori egiten duzu, denan artean laguntzen zarete, talde lana egiten da, eta bronkarik ez mesedez, baina, zera bikaina, dana batia kozinatzeko, ez da? Egon, bitu hemen filorea daukagula, Jaione Maria Azkurrena, usu bat hemen di Jaione, lankide hoiak bialdu zian, batzutan bialtze izkitolan, errezeta batzuk aurkitzen dituela bera, eta zigorra egin behar zuezka izan, eta bialdu zian bat filoreagaz oso erreza dala, eta da itea hartu filorea, zuke ekarri zuen, etortzen da moduan bilduta, gure izekin hummosten hori, atala, pila bat. Eta geratzen haulako biduta. Horri gurina igurtzi ondo eskuarekin, eta gero horri opilantzeko batzuk, eta labean txigortuta ero jarri. Gero hartzen dozu, horri botatzen diozu kakao eta ur krema bat, eta horren opilak, horrela kurruzkari azpikoa, gainean olako geruzo bat, eta oso gozoa geratzen. Egia da, filopasta horrek ematen dizula aukera gauza pilo bat egiteko. Eta ez postreetan bakarrik, Eta ez gozoa bakarrik. Gero gazietan ere, hau da, egin dezakezu bechamel bat, eta hori erabili, igual, lasaña moduko bat egiteko, egin dezakezu empanada moduko batzuk eta frigitu, ondo dijoa, frigitzeko, ondo dijoa laberako, ondo dijoa mila gauzetako oso era erreza da, kanapeak, pintxoak egiteko, gauza divertigarria, gauza kurruskariak eta mila ideia daude, erabilia itazkezunak. Balkanetan oso tipikoa da filorea, asko erabiltzen dute, Balkanekoan gozo gintzan, biribilkiak egiteko, udaberriko biribilkiak egiteko horrelako aukera bat. Bueno, lagunok, denbora hemen kontu kontarria aiga, eta ez gara ezer egin nahi, honek ez du temperatura hartu nahi. Orduan esan dakoa, hartzen dituenean 160 gradu, hartu, eta botatzen jungo gara, zein botako dut, eta oraindik, ikuste izua, hasi da pixka bat, baina 157 gradutan da olako. Igotzen, baina itxoengo du pixkan, guazen gauzak ondo egitera, eta azkenengo erakutziko izuen nola egiten den, eta misteriorik ez dauka errezeta honek, segi gurekin. Jo, hemen zaudete ja, harrapatu gaituzue infraganti esaten dana. Hemen txurreri usaina dau ja, Bai, hori moten du.
Bueno, ikusi duzu, sartu bolak, hor daukat, 170, 180, eta noizean behin buelta eman, eta pixkat nola ikusten zuen, nola pustu iten diren, eta harina die, lehen trinkoa ziren, egia esan oso bolak inditu denean trinkoa ziren, baina oin harina geratzen dira azukretik. Eta nahi izan ezkero zuek kanelakin, kanela, bitu honek amari eraman adizkio zen ama kanela ezai gustatzen. Egia da oso ondo geratu diala, ez dira bat ere hautsi, eta hori bai irinaren gatik, temperaturaren gatik, ondo egiten badugu hori, ikusten duzu ez dira ala usten, ondo, biribil formarekin geratu direla, beraz, oso ondo. Jateko prest daude, haue, jateko... Hoi azukretik pasa eta... Eta listo, horre pero daude, horre... Gaur eskala erreko. Ona. Gaur ez. Bueno, inauteritan, udaberrian, udazkenean, ekainean, nahi duzuenean, jateko errezeta bat. Hemen dauzkazue gure kastainolo bat. Tolosako inauteritan, A ber, probatu, a ber, zintzen zuen, hemen zerbait berritzaia modun edo. Bueno, a ber, lehenko eta a ber, aitak usten dizu. Hori beste goza da. Tolosan, edo non. Goxua. Tinkoa baina harina dia, Baina, haizun. Erki, gaurko errezeta ja prest. Badaki, gurrengo inauteritako ez prestatu. Eskarrik asko dena hori izateagatik, eta badakizue, biak, momentu izango gara. Ondizan, agur!